gaur egin duguna 10. ekitaldia da. Oan dela 10 urte hasi ginen harremanetan inguruko eskolekin, Karmengo Amakoekin eta Mendiolako ikastolakorekin. Eta elkarrekin egiten dugu 6. mailakoak eta lehenengo mailakoen arteko topaketa bat. Helburu, euskara bultzatzea, gure eskoletara etorriko direnak gu ezagutzea eta euskara ondo pasatzea. Hau garai batean hasi zen, euskara batzordeak antolatuta, irakasleok egin genuen lan hau antolaketa hau, baina azkenengo urteetan 2. batxilergoko ikasleek, gure ikasleak, Bidebietako institutoko ikasleek antolaketan laguntzen digute eta egia esan ederki egiten dute. Bai umeak manejatuz eta traste guztiak hemen ez da ikusten, baina dena jasotzen da antolaketa guztietan parte hartuz. Gabon aurretik hasi ginen prestatzen eta gara Bidebietako institutuko ikasleak eta batzuk egon dira haurrak zaintzen zaintzaile bezala, egon da baita argazkilari bat eta prestatu dugu pixkat egoteko eta euskaraz hitz egiteko batez ere. Lehenengo egon gira lokotxekin, gero egin dugu zakula azterketa, arrastrea, txingak eta azkenik sokatira. Irabazlea izan da talde gorria eta pasando dute. Goizez natuna